Kaixo, txoriene, kaixo, zigoro iturrieta. Kaixo, paternia bidele. Zer moduz? Oso ondo, eta zu? Ondo, ni ondo, bitxu. Ostegunean, hamburrosa. Barikun, ostiralean, pizza. Asteburuan, desfasia. Eta astelenean, azalore. Horekatu egin bida gauzia. Gin eta jam. Gin eta jam. Gin eta jam. Gaurkuan jam asko egingo dugu. Eta gaur, astelen vegan ontan, azalorea laban, egingo gula holan espeziatua. Eta, bueno, ba, patata krema bat ingo boinarri bezala, gero tipulak alanizatua. Azenari egingo frijitxu, hau da, denbora holan eluzatzeko, eh? Saltzatxo bat. Errezeta hobetzeko, Patrizia. Hombre, horrek egingo da, ba, errezetan zaporia altzatu. Kontako zut zelan, pauso asko dos, baina eske oso oso errezeta. Entzuteko prest. Oso ondo. Lehenengo jarriko itxugu patatak egosten eta azaloria moztuko loratxotan. Gopor baten olixua, limoizukua, berakatz txikitua, piperrautza eta saltza pikantea purtxo bat nahaztuko bestixakin eta azaloria jarriko 30 minutu 180 gradutara. Bitartean gazta krematxua perretxiakin, limoizukuakin, esniakin eta gatza eta piperbeltzakin nahaziko eta gorde. Patatak prez dauzenean gatza, piperbeltza eta esneak purtxo batekin zapaldu eta jarriko itxugu patatak oinarri gisa, gero tipula karamelizatua, azenarioa, azalori ore gainean eta saltza purtxo batekin zerbitzatuko dugu. Ta holaxe, beraz hasiko naz patatak zuritzen. Ba, vale. Holaxe, ba, oso ondo. Vale, ba, beitu, labean kozinatzean azalorea, hemen behin baino gehiagotan esan dugu, gure etxean normalian, egosita aspaldi ez dut jarri. Lehen jartzen nuen, gure etxean klasikoa egiten zen, eh? Bai. Patatak azenarioa eta azalorea egosi, ordena garrantzitsua da, ez hasieratik dana bota. Hau da, lehenengo patatak eta zenarioa jartzen dituen egosten. Eta 20 minutu ero erdi ja egosita zeudenean, azkenengo 3-5 minutu asko jota, azalorea botatzen nuen da horre egosten nuen. Ze egia da, guk ohitura ero hemen aipatu dugun askotan, barazkiek gehiegi egostekoa da, eta tartean azalorea, eta azaloreak asko egosita, ba, usai sulfurikoa botatzen du, eta hori da horre bauka garantzi, asko egostiaren... Bai, nahiz eta 5 minutuko sinatu hori da, portalien soia ze atio zabaltzen duzu. Bizi laguna ze jan behar duena, azaloria jan behar duena, badakizu, pasatzen. Albokuak edo bekuak azaloria itxen badu bazkaltzeko, hor ambientadoria... Libratzen zara goikuak jaten duenean, segorantza juten da hori, eta orduan bai. Bai, orduan... Ba hor, berakizue, oberen ala lehenengo pisuan bizitzea, ez jakiteko bizilagunak. Nixegarren pisuan bizina, eza goikua, oza, bueno, bizin nintzen. Ba, dan, usain, danan usainak hartuko zen nintzen. Hene, akabo. Eta hain zureak hartuko dituzte, eh? Karo, ontsa bajuan. Kaixuak. Kaixuak. Bueno, ba, ez, egia da, eta egia da lehen antzinako errezeta liburuak hartu ezkero, ez azaloreakin bakarrik, eh? Erozein barazkirekin, eta, bueno, ba, nik, okusten nintzen, aldekapatatak, ero, azaloria, ero, dana, ordu betez egosi zazu. Du betez egozin, mesedez. Osea, nola goaz, ez? Ez dakizu, hauan zer sartzen duzun. Dana mamurtu pure bat egin da geratzen da, ez? Naiz eta nutrizionalki galdu iten daren. Lekak ben oitzuria zauen pila bat kozinatzeko, eta terrazten ziren marroiak eta zaporia bebai galtzen zan pila bat. Niri lekak berezik gustaten bat, eze be, egosketa bat olan, 5 minutukua edo 10 minutukua olan, kurruzkarik editzen diela, pila guztetan gara, kolorian bebai galtzen da olan berdia putxo bat bizixaua, eta ez da gine gustaten bat. Hor, zukaldaritza berrien hasi zan, bueno, jentia zukaldariak eta nila zukaldaritzan hasi nintzenian, baina, hor, denborak eta hasi ginen, ez? Niri ikasi nuen hasierati, denbora gutxio. Barazki bakoitza bere denbora behar zuela, gaina, gehiago, esan gizut, urrez berdinekin egosten genituen, eta ez bagenituen urrez berdinekin egosten, bai, tarteka, ze batzuk, bai, 3 minutu behar zegoen, beste barazki bat, 5 minutu, eta koskaitean, ez da izan behar bigun-biguna, hau da, ba, pastarekin gaur egun ikasi dugu, ez? Ez da izan behar hor, ez da, 20 minutuan egositako pasta bat hor, argamasa bat agoan egiten dena. Ba, honekin ere berdina, ze azkenean barazki bakoitzak zapore, bere zapore izateaz gain, bere testura ere badu, ez? Eta koskaitean hortzak horretako dauzkagu, ez dut esanen krunz-krunz gordina egotea, baina indar pixkatein beharra. Ni bintzat, hori da, eta egia da, jente nagusia oitu dana bizi guztia jaten, zai, barazkiak azenario hilerrak eta danalakoa oso egosita, gero, pixka, hau gordina dago, eh? Hau hilda zegoen, pixka gehiago egosi. Hori da, arrozak ireta pasatzen den moruan, ni oitxutan hau egisa da, arroza geixegi kozinatzera edo, bueno,
guk normal. Nietako normala dan bezala, ez? Osea, egositxa egotera. Eta Valentzia aldera soiaz, eta ontxe, arrozak eta dauz apurtxo bat aldente esaten dan moduan pastakin, ez? Apurtxo bat gogortxu hauak. Eta, ez dakit, nien nago itxuta. Hombre, gu hor, ondo egoten da, segia da, olako baskari batera, eman behar duzu, bik boligrafo bat. Eta ero, aleak hartzen, zuk ez duzu ingerrarekin ez? A ver, hemen adima daukagunok, bik boligrafoak tintak entzen zan, arroz, ale, gordinak agoan sartzen ziran, eta hori izan, zerbatana bat, baina tamainu txikia. Baina barkatu, hori ideia txarrak zauko zuen umien dako. Denok orokorrean. Bueno, nire gelako mutil guztiok hori egin izake nuen. Bene. Eta azkenean, bueno, aurrekoak zertarako zeuden aurrean jarrita. Arroza zarko zuen zuek ikastolan, edo? Arroza eramaten genuen, poltsatxo batean. Anaitxan hori txeko. Beto, baina zan boligrafoa. Gero, gure nire zu, arroza le batzuk hartuko itxu. Ez, ez. Hartzen duzu, do... Eta, bueno, hor, batzuk abilak ziren, eta, baina, holan, repetidora batean mundu. Pa, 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 pa. Eta ez dazuk, pa, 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 eta polikia botatzen zuten. Zuk hori, baina... ekiri eta lurreri erakutzitzen zu. Bai. Bai. Olako hauzak, eta bera hiu bako zako ilusio. Eki gaine urduri jartzen denean, holan, motibatzen denean zerbait. Holan, hartzen da, bai, aita, que guai, a ver, a ver. Eta, gara, urrengo gunean doaz gilara, eta jasmatu dute munduko gauzarik. Erakutsi bat zenien... Gainera, uste hotza zu ikastola erarutea zure umiei horre. Bai, baina eskolan klase egunean ez. Osa, klasetik kanpo horrekin jolaztea, bai. Aldala, hor arau batzu dago, begietan ezin da botan, ez ez, hori errespetatu. Baina gorputzeko beste atal guztia, belarrietan bat ez pikatu iten du. Lepuan baita, baita. Ba, hor, bai, Ene. Arpegira ez botan, ez ez. Bueno, ba, nahi dut esan, nik, ia da, ba, izan ginean horre Alicanten grabatzen da, bai. Atara ziguten arroza, eta ni, ia da, bueno, ba, gustatzen zaizkitu lan pixkat, puntua, baina ia da batzuk aleren bat zegoelan esaten zen nuen, nio, enpaste bat, juntzaitor, koska indio danean horri. Bai, hori pasko, orduan, orduan, hori... otxura kontua da, azkenean. Bai, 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 bai. Osa, ez atuz, bau, zan, sokarrata, gainera, gutxi egin da, izkinen gatu dana, horra, salda ez da, hain ondo heldu. Erdikoa bai, erdiko ondo egosi zego, baina izkinetakoa... Bai, nik aukeran, ba, hori. Ba, azkenean, ba, gure amei edo aitzitxei eta pasatzen jakiena, barazkisekin den esan duguna, ez? Ba, utxuta deusela, geixegiko sinatzela. Bueno, hemen, ona daukana da, etorkizun batean, arazuri ez da gongo, ze, ja gaur ongo gazteek ero purean bakare jaten dituzten barazkia, baina dana purean jango da, eta ez da inongo arazoi. Zuek proba hau gaur txorien eren bidogun, barazki errezeta, azkenean, testura desberdiak emango itxugu, patata egositxa doia, patatia, ez dakit, barazki moduan kontau egiken, ze, olako... hau, irukia, nutrizionala itxen dana, hau, barazkisa janbidienak eta, hor, komendatzen dut zuen, patatak eta estiela barnean saltzen, patata hidratuen multzuan saltzen dago, hau da, pasta, arroza eta zerealen multzuan, eta barazkisetan ez, barazkisak ba, beste batzu die. Guk kasu honetan, barazkisak sartuko itxugu, azenarioa frijitxu dago gango da, tipula ontsa erregosten jarriko, baina lehendabizi azaloria doia labara. Labaran jartzeko ingo bolako nahasketa bat eta espeziekin. Hau, aukitzen da ginen, ez dakit taper bat aukiko dugu nolan garbia hundixa, baina bueno, nik interneten ikusi dut nola jendeak saltzen dagoen dana. Eta eran jaztu, eran plo, plo, plo. Baina gero itxen daba, astindu, eta orduan, ba, bueno, guk ingo margotu hemen. Nik etxean, Patrik, goporra hundi bat hartzen dut. Pintzela eta margotu eta jazta. Nik etxean, goporra hundi bat hartzen dut, kristal eskolako gopor bat dukat, han botatzen dira espezies berdina, gero olio txorrata daun bat, eta eroan sartzen jo, ematen dietolan sardeskarekin, erokoiarekin buelta batzuk, ero eskuekin, oberen ez eskuekin izango zen, ondo igurtzi, eta horrekin nahikoa izaten da, nahi esan, bai, ingo izute, bai, hartuta olako utzean enbasatzeko olako ero poltsatxo batean sartuko dituzte, hor naziko dituzte, eta ero poltsa hori, saborretara botatzen, ez? Naiz eta gero hori birziklatu, ba, bueno, saborra sortzen ari gara. Taperra jasangarria da, eh? Bai, taperra etxin hartu eta garbitxu. Hori da, erolako zerbait. Hori da, estixa, aukera. Saltza pikantia, hementxe pipera utza, jarriko gue bai, olixua, limoizukua, eta gero berakatzakin ingo hori txikitu edo birrindu, eta olako, bueno, ba, saltzatxo bat. Hau gerorako, gero erabiliko gero limoizuku geixa. Eta bikotea esatea, ze espezia botatzea izkiozu, gaur ezberdin atera da, ba, eskura dauzkabanak. Ba, aldatzen juten ez, egia esan, hartze jut, normalean, holan, oreganoa, piperrautza... Kuminoa eta, geratzen da oso ona, bebai. Ba, era kurria, erolako juten ez ezberdinak hartu, eta, bai, esatea izuet, eskua lusatu,
eta handi gartzen joten topatzen dozuna. Bai. Bueno, azal hori esan da, ba, bueno, basuntza daukan barazkioa da, interesgarria dana, oza, ba, gizu azkenien, bueno, ba, barazkia jatea beti interesgarria dan zerbait, sasoian, bueno, ba, naiz eta gaur egun urte guztian dauzkagu, ba, ba, normalean urritik urtarrilera bitartean ero izaten da, ba, oberen daudenean, neguko barazkioa da hori da, eta, ba, naiz eta egosita, patri be, purean be prestatu izan dugu, bai. Labean erreta, aukera handiak ematen dituen, osagai bada. Ta espatzu, eta espagatzu gustatzen, ze normalian azal hori, ez da, nik ezagutzen jendea, jende asko, estana oso salia. Ez. Eta espagatzu gustatzen, nik eitzen dut krema bat, txorienen uste duten da daukatela, gazta urdinakin, orduan, emate dutzazu, ba, porrua, azal horiak emototza testuria, azal hori dejaten zabiz, baina gero, gazta urdinak emototza, ba, dana estaltzen du. Bai, dana estaltzen du. Ez dana, ez, se botatzen jako apurtxo bat, baina badauka indar pila bat gazta horrek, orduan emototza, jo, gazta oso krematxu, oso goxo, bai, eta negurako oso ondo sartzen da. Zaten dut, ba, espajatzu asko gustatzen. Bazkenean, bai. Saporizten. A ber, eta argi dagoena, gaur egun eskaintza zabala, gau, sasoi batean, bueno, ba, eskura neguan, ba, izaten zen hori. Zegoena, kardua, brokolia, azalorea, asa, orburuak, kalabaza. Eta bi gauza gehiago, edo, bai, hiru lau gauza gen euskan, gaur egun eskaintza zabala da. Ez bazaizu azalorea gustatzen, egia da, ni banaizela teoriakoa, zuri ez bazaizu gustatzen, baina ume jan behar badute, ba hor militantzi puntu bat badago, eta guraso garenok, ba derrigorrez ero jan beharko genituzkela gauza batzuk, ez hain gustora. Ba, bai. Gure seme alabek hori jateko, ez? Ze bai, ba, gu gustora jango genituzke egunero, ba, ez dakit, ostiralian indako pizzak, ero, bueno, ero berdi zait, ero marmitakoa, ero porru patatak, ero, bai, bado de gauzatzuk, nahiz eta gutxiago gustatu, ba, janen gidela, bai, ala bai. Nire lagun batek, garbantzuak, bere amak ezin zituen ikusi ere, eta berak metan. Ezin zituen jan, ba, nera bizan zen arte, eta lagun baten etxeak jortzen, eta han jan zituen, eta, bueno, baina, ze honak! Txitsiriuak ez, baina, bueno, ba, jango zaren beste lekale bat, zara, ez, nik komenta dut hemen, behar baino gehiotan, nera mai muskuiuak ez dakola gustaten, eta nik jate itxut, jaten nitxun, ba, hori gabonetan horrek tigriak, hau da, kroketan einakuak, baina nire txian ez dira sekula jan, eta niri pila gustatzen, eta hori bakan, baina, probau nitxun lehengo aldiz, bastaket. Igual, 18 urtekin, 16 urtekin, baina, ja, nausi nintzen nien. Hor, asko dauka, bueno, balen, txorinera umeak askotan ekarri izan ditu, eta prestatu izan dugu, ba. Ez, ba, zagenen, brokoliarekin inbar du zerbait, korrik abenu umeak ies egiten, da ez da izerra. Bueno, ba, horrelako, gazta brokoli eta irugiar pasteltxo batzukin genituen. Oso goxuak egon zian, da ez da izerra. Ba, nolako sinatzen duzun? Hori da, nire gazta urdinan bezala, irugiarra sartuta hor tartien. Baina hori da, baina nahi du esan, azalore hau, bez, gutxorien enin dugu tempura beltza baita, ez? Azalore hau hartzen duzu, iru minutu egosten duzu uretan, ataratzen duzu, eta ero tempura batean, ez? Bai. Irina urotza, eta ero tintara botatzen dizu, tinta, txibien tinta, eta geratzen da, tempura beltz bat. Hor, barazkiak, nahi du, hemen gaur dauzkago, azenarioa, azalorea, hortik pasatzen ditugu, tempura horretik, frigitzen ditugu, eta zuk ikusten duzu, olako gauza beltz bat, baina gero erditik mozten duzu, eta barruan, bada zuria, ero da, laranja, ez? Orduan ja, begitatik sartu iten zaizu baita, ez? Eta tempura, bada, barazkia jateko, bat zerbait, bueno, azkenian, fritoen da, itxua hor, familikoa, bada pixka, eta ondo sartzen dana, ez? Labean prestatzea, beste erakarre, honek, hau ikusiko zue, beste itxura badaukate barazkiak, ba, labean erreta badaude horre pixka kurruzkari, bexamel batekin iten bat jugu, gazta pixka bat gainetik, ba, orain dik hobetu inalditugu. Hori da. Eta orduan, ba, barazkiak asko, ba, bai, batzuk, igual, modu batera ez digute erakartzen, baina legunean, bitu, borra jain behar dute, aste honetan borra jain godut, bai. Horrek, familixan aparra daukogun oketa. Bai. Borraja etxien bai. Ziur jaten dala. Ba, bitu, ba, borraja bada gauza bat, ere, ba, normalen jendeak jan izan duela, ba, hoxe, ba, nik lehen azala hori izan du moden, ez? Patatekin, egozita, eta guai, goxua da holan. Baina, bitu, ba, lengunean, harakin, alberdirekin itzeiten, berak salteatu daiten ditu. Hartu, eta baratxori pixkatekin eta salteatu egiten ditu. Hemen guk ingen duen horrelako gamba eta borraja naski bat, arrautza naski bat. Bai. Zora garria. Orduan, bueno, bada, aurkitzea, ba, norberari gustatzen zaion modua prestatzeko, ba, barazki hori, ez? Hori da. Momentuz.
momentuz azaloria, bai. Hau da gure barazkixa, labera. Bai. 180°, 30 minutu. Azaloria, holan gordinik? Gordinik oso, ni pila gustatzen. Ezin jajan baina, ez? No, que esaten. Hau da, albergini eta bezala, baduz barazki batzuk gordinik ezin dila jan. Hau, jana da, lasai asko. Bai. Iten da, kuskusa... Kuskusa iten da, baina beti... Gordini doa. Nik egin jotenian, ba, holan, lapiko baten olixua, berakatza eta pare bat minutu behintzat, gordin zapore horik entzako? Nik gordinik hartu du hori. Eta, ez dauka, benetan, eh? Ni azal hori askultatzen zait. Gero, beste modu bat oso modernoa gaur egungoa, barazki jateko smoothie moduan. Zuku hauek... Baina azal horiak egin, babai? Barazkia sartu ditugu goen. Ja, azaloria utzi dugu labean. Honik, goxo, barazkiak esmutia. Barazki esmuti berdeak erorren modan, no de, Nik behin probau nahuen izoski bat, pentsau. Zalako, zemago zen haukan. Montes hostien probatzeko eta probau egin behar izan nahuen. Eta arek zera man, azaloria eta fruitu gorriak. Zer, azaloria antza izosten dozunean, eta gero birrintzen dozunean, emototza testura holan krematxua. Eta hori fruitu lorrekin, oza, fruitu gorrisekin nazten zabien, horako jatetxe vegano baten, eta hori izan oinarri isa, bueno, eta izoski isa zan. Bai, eta? Oso txarra. Ez, haber, nik nahi zehote laua normala, baina, bueno, vale, aukera moruan. Ez mutiak, bueno, gehiaman ni joan, ba, barazkia jateko, ez, harin nintzen, barazkiak orokorrean, ez, borre, bate ditugu raja, edo da, dena dako, ez, ba, nola jate ditugun, eta, bueno, ba, honek irabiatuak, edo horrek, bueno, ez da, orain modan dode, baina gontzan sasoi bat, bai, gontzan, ba, honek espinakakin, edo horrelako, bai, horre berdiak, bai, honek egin olako likuadora batian, hartu, eta horre irazi, eta horrek asenarioarekin, eta nasketa hori, eta... Eixan nik probadutela, eta asko gustaten jatela, frutana, adibidez, bai. Imagina zu jartzen dozula, marrubixa, platanua, banana, bai. Eta esne apurtxo bat. Holan goxua. Saltzen botzazu, zia zerba holan osto batzuk, ez dotze zapore larrei emoten, bakarri kolori emototza eta orduan daukotzu, ba, nutrizionalki oso interesgarri xadan zehose, zaporia jarraitzen da daukitzen, marrubixena da, bananana, oza, goxua dau, baina, bueno, ba, daukotzu puntu hori. Bai. Hori aukera bada, ez aukitzeko lan, zapore hori ez dakit esatxe gina dena, ez? Hor, daukatena, ba, bueno, barazkien propietate, esan dezagun, ia guztiak hartzen ditugula, ez, irabiatu hauetan, basuntza gutxia hartzen dugula, ez? Hori izango zen, bere kontra ero esan alko genuken, baina bestela oso interesgarrean beste moduak. Beste bada, barazkia salteatuta egitea, ez? Hartu eta guokean ero, subizian hartu eta biru minutu, barazki ezberdinak hartu eta fun-fun horako golpe bat ematea eta oliotan, azkenean izango zen, labean erretzea modu, baina azkarrean horako golpe bero bat. Eta horrekin, ba, bueno, ba, barazkia jateko beste modu bat, pistoa, erregozita, bitu lemunean, semeari elurrek gustatu zizaren pilo bat, pistoa bilbotarrera da, ez? Hau da, pistoa arrautzan aski batekin. Eta gustatu zizaren pilo bat, esan, bueno, ba, beste gauza bat, gu azkenean horri biltzen gara, jolazten, gurasoak, ba, pentsatzen dut, holan, barazki kontutan eta, ba, azkenean kreatibidadia sartu bidogula hor, ze, betxosuk, barikuen inako pizza bat, janseike isa egunero, eta ez zinen aspertuko. Azkenean zapore horrek, igual aspertu bai, baina ulertu deazu. Da, zapore bat aldozula egunero jan da, ez aspertu, ez? Kakotxen artean. Baina, barazkixen munduan, bai diozula, barietatea putxo bat gehiago, edo aberastasuna putxo bat gehiago, ze jendia, holan, osasuntxu jatiak inda, segitxuan, aspertu itxen da. Orduan, hor bai egon bizarela, ba, errezta barrexak probatzen, eta horretarako, Aztelenetik, ostira dela, ama biterdixetan, ETV baten. Horrek ez du esan, gukitzen dituen errezeta guztiak, osasuntxu bat direla. Ez. Artean biurrikeriak ez dut. Baina, bueno, gizona bakarrik hartu da eta ez da bizitzen, ero nola ezaela hori egongo zan. Bai. Eta, ero ez, uraz bakarrik ez da bizitzen. Ero, ogia jakaz. Arduz batzuk, bai. Eta, orduan, bueno, baina beti izaten duguna. Hemen nik usto garrantzitsua dela, gaur egun horren beste dieta eskuragarri dauzkagun honetan, bueno, ba, zentzuarekin jolaztea, profesional baten eskuetan, eta ni neu behintzen niri hobekien jute zaidan denetik jatea. Ni ez dut ez gozorik entzen, ez hidratorik entzen, ez koiperik entzen, ez proteina ere ikentzen, ez ezer, nik danetarik orekatua, eta beti ez den duguna,
neurria. Se, bai, eta ipurdia pixka moitzea. Ez du gola esaten kirola egiten hasi behar zainetan ikor, ez dakik, herriko gimnazioan, ero atletismo ekipoan, o txirrindularitzan apuntatzen. Ez, kirola, ero, ego, ipurdia pixka moitzearekin, egun erokotasunean, horrela, berdin da, askok lanarekin, beraien lanarekin, seguru, beste asko kirolean baino energia askoz gehiago gastatzen dutela, orduan horiek, ba, horiei, peajean utziko dugu, eta horiek lasai normalean danetik jaten dutela. Hori da, ziur baiet. Bueno, agar, nola doaz, pausuak, ero kontatu pixka. Hori da, baina lehenko azaldu inbiot, azal horia labian, hemen txepatatak egosten, pentsetan dut egositxe gongo diela, bai? Ontxe, bueno, apurtxo bat gehiago paltajak, eh? Bos minututxu edo. Hemen txauka utipula erregosten, eta ontxe ingo saltzatxo bat. Eta saltza hori ingo bolan esnekisekin. Orduan, daukau esnia, daukau gazta krematxua, daukau hemen txe limoi apurtxo bat gehiago, eta berakatza. Orduan ingo bolako ez da alioli bat. Ze aliolia bakarri da, ba, hori, berakatza eta olixua, arrautza batzuk aukitzen daulan, ba, hori, maonesa bat egin ja, baina, kasunetan izango da, gazta krematxua, esnia, eta perrexila, limoia, eta berakatza. Hora, nara naztuta. Ah, oso ondo. Goxua. Bueno, barazkikin berakatza ondo geratzen da, eta maionesak eta olakoak, egia da, ni beste ikutu bat emango tza. Laguma neukan, eta arek esaten zuen, niri azal horia, pila gustatzen zuen. Bai, bexamelakin eta kilo batekin, ez, hala, gaztan. Mayonesa kilo batekin. Ja, mayonesakin. Mayonesa. Han azpian etzan ikusten, ezer. Kapoto erdia mayonesan ahundia, azalore pixka jaten gota. Ni, maia. Ni azalore oso ondo jaten. Eta arraia jaten dut, arraia beste poto erdia mayonesana. Eta arraia frijitxuta. Frijitxuta eta gainera. Frijitxuta mayonesarekin. Eta gara, horrela, bai, horrela jaten zuen. Claro. Eta nik esaten nion, baina. Zuka saloreak eta arraia zesapore daukan, ez dakizu. Hori, nire lehen guzu... Nire lehen guzu jontxuk... Hori, nire lehen guzu jontxuk... Batek dauka lekapatatak urdaiazpikuakin, bestiak lekapatatak urdaiazpikuakin, eta jontxuk haukitzen dauk urdaiazpikua lekan batekin, handik jausten dana. Eta hori da, jo, niri lekapatatak pia guztaten gata. Bai, zera, urdaiazpikua guztaten gatzen zuri. Bueno, ba, gaur, estia erabili duzu hor lehen hauek gainetik azalorea margotzeko. Bai. Eta karri zut ezberdintasuna erregina jalea eta estiaren bitartean, zantza? Ah. Eta gindok, nik egia esan erregina jalea ez dut probatu. Ez dut probatu horrengi. Nire gustatzen, ja, dauko lan punto lan asido bat, oza, sea, bai. Ez da estixakin, oza, sea, ez dakit jendiak zelan tez, ikusita igual, naztu alda, testura antzekoa daukatela pero. Baina, ez dakit. Bueno, esan desberdin. Es, bueno, lehenko eta bain, iko duguna, lehenko eta bain, bueno, erlauntza batean sartuko gara, eta han, bueno, ba, erlauntzaren nagusi moduan, erregina daukagu, hor bere egin behar bakarra edo dena da, bueno, ba, egunero, arrautzak jartzen jutea, eta 1500 arrautza egunean jartzea iritsi alda, ez? Bos bat urte bizitzen da, eta ero hilitzen da regina, ez? Bai. Erregina horrenen morroi ero moduan daude, hor erle langileak, ez? Beraien lan adala, ba, hartu, lorez lore jun, polena jaso, eta gero, ba, ume horiek zaintzea eta hori. Bai. Eta gero daude, erlamandoak, honek erlearrak dira, eta beraien lana ero da errenaltzea erregina, ez? Eta bai, errenaltuta gero hile egiten dira, ero hile egiten dira. Hauxe bizitza? Bueno, hortara, etorri dira bizitza ondara, hor nola zan hau bai, mantis religiosan ero hor bezaten dute. Bueno, kriston emia, kriston katxarrua, da arra txiki-txikia, eta bain emia errenaldu duenean arra, jan egiten du emiak, da, jazta, ba, karo, ez du bakarrik umea barruan sortu izkio, baina egin elikatu beharko dugu, ez? Eta hobeto bertatik gaztea, ba, espadara berrak ere ez duzun aurkitzen ezak, ez? Eta, bueno, ba, erlamandoan funtzia hori da. Orduan, ze ezberdintasun dago erregina jalea eta estiaren artean? Bai, bota. Estia, azkenean, hartzen dute erle langileak, polen hartzen dute, zabelean horra tal batean eramate dute, eta gero hori, beraien zabeletik eta... Bota egiten dute, eta hori esti bilakatzen da, ez? Osea, daude gaina afilan, batzuk jaso, eta gero gordatzen dute horrek ataltxoetan, horrek, ez da ginoen esan, kaiolatxoetan, ero horrez, eta erogan esti anbatzen dute, gero itxiten dute, eta hori da beraien lana. Esti hori erabiltzen da,
umeak edo jaio berriak erle txikiak elikatzeko, ez? Eta bereie belikatzen dira. Eta gero jalea irena ez da behar loretik ez da ateratzen. Hau erle hauek, erle langileak beraien bereiek sortzen dute bakarrik eta erabiltzen da. Lehenengo hiru egunetan erle ume hauek ero elikatzeko eta erregina elikatzeko. Erregina erle jaleaz bakarrik elikatzen da. Hau da, dauena, onena. Onena, bueno, erregina bera geratzen bada zerbaitegatik izango. Zerbaitegatik izango da. Orduan, bueno, ba hori, holako glandula batetik sortzen dute langileek, eta da, testua gelatinosoa modukoa, eta hori erabiltzen da, ba hori izan dako. Lehenengo bi hiru egunetan, umeak eta elikatzeko, eta gero, bai, erreginak hori jaten omen. Orduan. Oso ondo. Zerbait izango du. Umeak izan da, baitxuzu, 1500 arte egunean, erle... 1500 ume egunean. Bai, baina hori beraien, nik uste bai, gurera pasatuta gehiagitxo izango. Nire tripak ez dakit, oza, haundixa da, baina hainbeste, eh? Hainbeste da kostia, ez da gomaten. Ez da hainbeste zabalduko. Prozedura ez berdina, ez da kosek. Utsi da zu hau garbitzen apurtxo bat, eta hola nitxo egin dugu bai, labekua prestegon arte, ba, patatak ja egositxa, hemen saltzia, bueno, bideratuta, sartu dutzat esniai limoi zukua, bai. Eta horrek itxen dugu esnia erdi, moztu. Bai, hori da, holako buttermilk antzerakoa, bai. Buttermilk, bueno, erresumo batuan holan ditzen da. Eta holako, ba, bueno, ba, saltza freskotxo bat. Eta, bueno, ba, joango gara errezeta aurreratzen, ontsa gatoz. Bueno, ba, patata, ba, dukau ya egositxa, orduan egin gau, bueno, ba, nik uste eta gaiu hau bakarrik patatan dako erabiltzen dela, ez? Ez. Tomate saltza nola egin da bizi guztia. Ber saltza guztiak nola pasatu. Guk lehen saltza. Nik eske bakarrik patatan dago. Eskan eukane irabia guk. Ba nik saltzak lehen ezagutu ditu. Beti gure etxian ara, bilo, jakizu zerte zagartu behar da lehen Jose Mazpeitiak esan du. Aragi bolak, Patri. Albondigak, desagartu behar dela. Jendeak etxian ez dituela egiten. Hemenxe, ez, erosi ingo ditu egin da. Badaude, jente batzuk, ba, gure lankide ales eta bezala egiten dituztena, baina orokorrian etxean, zugaldezen diozu, nere adineko, erosura adineko jendeari, noiz egin zenituen zuk azkenengoz aragi bolak etxean, jendeak ez ditu egiten. Ez egin dizu, erosi? Erosi, ero... Ja, prestatutakoak honeko, ja. Latakoak, batzuk ez da fresi. Baizera latakoak. Bale. Bueno, hemen txorienen gaurko gaiarekin. Txorienen badakizue beti brometan eta ibiltzen garela, ze zigorrek bakai hau erraz da pila batek atzaitxu eta nik aragi bolak, eta arrain bolak, eta niri bolak, bolak kontutan. Ba, padre, egia, baina arategian, egin da, jendeak ez dituten, jendeak ez dituten aragi bolak. Ba, eta lehen klasiko bazan, tomate saltzarekin, betikoa, tomate saltzarekin, bai. Gure etxian beti izan dira tomate saltzarekin. Ontxe, da... esan dozula hau tomatiakin erabiltzea da, indozta holan desblokeatu oroitzapen bat, holan ba, ama ikusi eta bai, baina nik behintzat etxien, bai. Bakarrik patatan dako erabiltzen. Betio, gulen nik beti honekin, eta tomate saltza, egiten genuen kipula, piperberdea eta hori, eta ero tomatea, eta ero honekin irabiatu, eta sudara, pixkan. Eta gorria geratzen zen. Ni lehenengo aldiz erabilean una irabia gaiu bat laranja geratzen da. Claro, bai, kolonia galtzuna. Oi, ama, zein dio doni, ama bi urte izango nituen nik orduan. Beldurtuta geratu zen, aita, zeu zer gaizki indo, te, hau laranja geratu da. Eta ez lasai, oin zutan ipini, da irak ingo da, eta kolorea berreskuratzen duen. Baina guk, lehen, gare baten honekin, eta saltza guztiak, honekin, txean honekin izan ditu beti. Bueno, ba, esaten, bueno, ba, aragi bolana, antza, bueno, ez dakite espero dutez, ez? Eta mesedez, etxean eintzazue aragi bolak, oiaskoarekin, barazkiekin, nahi duzunekin, baina egin, eta jan. Ni hauin pikantearekin nator. Mm. Pikantea erabiltzen lehen gainetik botatzeko, eta hor, badakizu daula eskala bat, ez? Pikantea neurtzeko. Bai. Skull, ero nola ditzena? Bai, da piper baten izena, ez? Skubil. Ba, hori da, pikante horren mina disolbatzen, bai? Zenbat behar dan neurtzen duen ba, neurria ero da. Osondo, hori baino lehen zigor, bai, utzi dazu bai, ehau asaltzen, asaltzeko erretxa da, baina patatea indogu hemen txe pasagai honetatik, katza, piperbeltza, eta esnia bai. Holan, txorrotadatxo bat, txikina, nahasi, eta ukiko ja gure patatapurea, egin ja, patatapurea holan, bat, ximplia. Osondo. Oliba, olioa bebai aldozue botan nahi badozue burina. Burina. Hola, xa. Esne gaina. Jarraitxu mesez. Bueno, ba, honek esaten du,
zenbat aldiz disolbatzeko pikante hori ez nabaritzeko zenbat aldiz disolbatu behar dan pikante hori neurtzen du. Hau da, tabaskoa, ez? Tabaskoa pikante zautzen zuen, ba, lau mila aldiz. Lau mila, baina zein da maksimua, zet tabaskoa. Tabaskoa lau mila, txantxon, tabaskoa abaneroa bakusen badan. Ba, izango da, askoz begeixau, zet tabaskoa fina da, oza, da, ez da pikante egia. Abaneroa, bota, zemakian. Berroi, ze bat esan duzu abaneroa? Abaneroa, oza, tabaskoa lau mila aldiz disolbatzeko, erabate, lau mila aldiz bat zatitu gara. Bestia, berrogei mila. Bota gehiago. Egu mila? Gehiago. Berreu mila? Gehiago. Laureu mila? Irurenda berrogeta amar mila. Ostras. Eta, bueno, esatea, ba, gizue, pikantea ez dela zapore bat. Pikantea, mina da. Bai. Guk, hauan, sentitzen dugun mina hori jatean, eta sentipen hori da pikantea. Orduan, bueno, ba... Oida, bai. Kontuz, eta gaur egun, ba, moda, nire dauzkat, lagun bat, ez da gitezan duen aipatu nolako, patata frijitxu bat anek, poltsako patatak. Bai. Olako poltsako patata bat eban zidan, eta esan zidan, zigor, probatu zatitxu hau. Artu patri, bitu holan izabe. Klik, olako asati bat botaze, hauan sartu nuen. Sua! Baina, sua, desatze gina, mina... Patata frijitxu bat. Patata frijitxu bat, hori, poltsakoak. Sanpoltza bat baltza. Ez dakit zelako asan, enabene ikusi. Begiak gorritu inzitzaizkian, negarrez hasi nintzen, eta aurrekoa benuen ikusi. Zertzen hori da zen, zer da hori adiraz, tio? Ezagutzen dut... Bai, ez nik bat bakarrik jandali zen dut, eta dirane pikantea maite du. Bai, Granadan badaue tipo bat, etorri zana Texasekoa da, eta Granadan bizi da ba, bikotiekin edo antza, eta golako marka bat sortu dau produktu pikantiekin, Espainia mailan. Eta itxeitzu ba, saltzak, kakauesak, patatak, eta ziur patata horre zila, ze behin, arrasateko herri tabernan jarri zabien probatzeko, gainera, etzaben ezebet jarten, zan patata batzuta. Zu, soi esen probatzen? Ez, ez, baina, ez, Patri, hau ezin duzu egin jendearen aurrean ezer esan gabe utzi. Ez. Ez, ez, ezin da egin, benetan. Zain bestelako zian. Honekin jarri behar di, argi gorria, konoak eta lehenango, ez dakit, municipal batan ondoan, aldamenean edizain bat, eta esan, benetan, kontuz. Erria babesteko. Erreiten dago, garek, erreiten zaben, eta horka jo, oikoa da, ura eratea, ura destu egiten, zer, oberena da, koipearekin ozerbe, esnea, ero, ogi pusketa bat, ogia, oliotan bustita, eta horrek, ez dozu oso atxegin jarten? Ez, baina, ez que hori bera, desatxegin azaz, zen min sensazioa oso hundia zan, padre. Esan atxegina bat ere. Hau bere puntuan egongo da, ez da pikantegia egongo, ez da beruegia egongo, hemen txegure azaloria laban, espeziatua, oinarri xan patata krema egin dotzagu jarri, eta ba, hola xe jarriko beste pusketatxo bat. Hemen dik? Ni patria esaten ari naiz, ba, bizuz egingo duen bigarren errezetan. Bai, Arixakin irakurri doze, oso. Ez, Arixa saltza egingo dugu, hemen. Ah, saltzia? Bera egingo dugu, Arixa saltza, Marruekoseko saltza ezaguna pipermiñez egiten dana, gaur txorieren erabilizan dugula pin baino egiten, gaur egingo dugu. Oso ondo. Hemen txe, nik tipula, azalorea patata, eta ontxe, krematxo hau, igual koiara batekin. Ola xe, eta gainean. Horrek ere, pikantea iagongo asan oso pikantearen lehunduko luke. Bai, hori da, ez niak beti itxen dau lehundu. Eta, ogolaxe, egongo zan prest, gure, azalorea, laban. Txak. Txak, txak. Akxaren diazen du. Hola, danetatik apurtxo bat. Ez duzu hartu, azalori hartu duzu? Bai. Eta? Oso, osoa. Bere puntuan, geixegiko zinauta. Ez, ni gustatzen dira moduan. Eta pikantea behar dauka, txik, neurria. Bueno. Bien, tipula regoziakin nina. Pikantea, ontsa etorriko da zure errezetiakin. Pikantea ez, oin zua dato, kontuz. Txitsirioak Arixa saltzarekin.
Eta, bueno, ba, txurienen oin arte esan dagoa, ba, Marruekoseko saltza ezagun hori erabili izan dugu, eta, uste, potuan batero badauko gola euskaiuan oraindik, hori ez da galtzen, ez da nahi gabe, eh? Baina gaur egin ingo dugu. Eta horretako hemen euskat, piperminak, piperminauek, baina txian euskan, piperminak gureak, betikoak, bai? Gure betiko piperminak, eta eron euskan beste hauek direla aji horiak. Orduan, etxean euskan hauek lehorrak utzi ditut beratzen hor, uretan, ordu pare bat, ero gutxienez, eta hoiekin goituguna da, birrindu. Eta horrekin, bagero txitsirio batzuk ondu. Kontatuko izu nola ingoen errezeta guztia, eta erokungora atalezatan. Listo. Lehenbizi, baratxuria eta tipula erregozten jarriko ditu, olio pixkatekin, jengibrea gehituko diogu, eta bain erregozita dutenean, horra, txitsirioa botako ditugu, gero, tomate kontzentratua, kuminoa, eta utziko dugu hor pixkat erregozten. Eta honi, gero, arisa saltzako jarrakada bota, eta listo, egin dagoen gozan. Eta arisa saltza egiteko izango zen, osae guztiak saltzakoak olioa izan ezik hartu, robotean sartu, irabiatu, ondo birrindu, eta gero, atera, eta oliba-olioa botatzen zaio pixkat, gaina horrek oliba-olioa egiten diona da, bueno, ba, geruza bat gainean, gehiago mantentzeko, eta zaporea ematen di. Ez dauka beste zer. Orduan, denbora gehien emango diguna oin, erregozten jartzea kipula, baratxuria, eta jengibre hautza, eronik asuntan, bueno, ba, hor neukan, oskarioan neukan, sustrai bat jengibrana, eta indu txikitu, eta hausia erabiliko. Bestela, jengibre hautzarekin egin barko genuke, eh? Arrasena. Ta, ez tozuna urkitzu, da nik, bai. Ikasi inoiz, duzula ondo. Borea, nik inoiz entzun dut, oza, ez dut sekula entzun txarpoila. Bai, hasi bat, ba, belar dendetan, claro, joan nintzen da belar denda batera, eta egoten da infusio moduan hartzen du jendia. Mm-hmm. Eta anixan ikutu bat eromen daukala. Hori entzun dut. Bai, eta anixan abili behar nuen, eh? Baina, bueno. Eta ez da zurkitzu ez da. Ez dut aurkitu ere. Hene. Baina, baina, baina. Faltan dago. Gabe arisa ondoteko segura, bai, arisaren sí, bai. Osagaietako bada, bai, ez da dizuet, hau liburu, horako liburu marokiar batetik atara dut errezeta hau, mm-hmm. Eta lehenengo aldian nire entzun nuena, eta sartu nintzen, pixatik gertzen, eta... Bai, bai arisa dauka hori gitarian forma, eta ahoz gozo bat olan anixana, ez? Bai. Nik hori sekula, ez dut ikusi, ez dut entzun, beraz, bueno... Bai, bai, antza hori izan dagoa, infusio moduan. Jork urbaiaztikoakin bat, geratzen da hori, bai, txorieneko bai. Osagai galduen bilduman. Bai, aur hortu alda, eh? Zer niri, bintzat, Jorka ez dut inun aurkitu, bai? Baina egia da, hau esaltzea da, belarden da, bai, izan dugu. Bai. Orduan, bai, belarden dan baten ero, eta nik ustot internet ziur lortu alda da. Eta antza, noizpaitz jan izan dugu, ze jabarti gaztatan, Danimarkako gazta famatu honetan, bai? Erabiltzen da, gaztai hori emoteko usaina. Ah, ordua, ba, dauko lan usain berezi bat, ba, usaina emate dozta espezie honek. Ah, txarpoiak edo, bueno, landara honek. Ah, beraz, hori ikasi dugu. Eta bebai, ona da txorien aukitzeko, ze da ona erreduran dako. Beraz, nik eskuak bitxu zelan dago. Ja, gero ez da hobeto, baina... Bai, eskura, eskira aukitza, etzan txartu etorako. Bai, markatxu batzu bat. Bai, bueno. Kipula baratxuria eta jengibrea freskoa, hauek erregozten, bai? Eta gero, behin, erdi erregozita duenean, hemen zenbotakut, hor tomatea latakoa daukat, egun gramo erolan, ataleta moztu, eta ona botakut. Baina bien bitartean esan dakoa. Arisa saltza egiten jugu naiz, eta arisa dauzka, piperminak, gero dauka, kumino, aiz, hautza gero dako, kumino horra, hautza, kumino hasiak. Mm-hmm. Berez mm-hmm. motrailua nien behar da, baina zaten, motrailua nago guztia egiteko berrintzen dazta izan. Pazientzisa. Ba, erotuko naiz. Baratxuriak, piperminia, kuminoa, baratxuriak, tomate kontzentratua, jengibrea baita, eta hor martorrian eskukala erdi erabiliko. Orduan, hau, danak hemen nazten jugonaiz, eta birrindu besterik beste da. Hale ba. Eta hasi batzuk utzi ditut gehiago pikatzeko. Da, zehose gaur, erosi dozun zehose edo osagaietakoren bat, latatik atara dozu, lata baten batik atara dozu? Tomate kontzentratua. Tomate kontzentratua. Bai. Ontxe, eta tomateak, kontserban, latan. Bitxikeria bat, komentatzen dator. Eta bakizu, naiz eta, bueno, ba, laten higienia eta asko bermatzen dan, ez, azken aldixan, bueno, ba, gaur egun, bakterio pila bat dituztela. Latak? Latek, eta bai, ba, holan, higiene aldetik ez diela, bueno, ba, gauzarik garbixena. Uh-huh. Indabe horako ikerketa bat, eta serio? Ordan, bai, benetan, egin jabe, bueno, gaur egun bai. Baina, alanda be, hartu dabe, lau lata. Ez tia botako, eh? Bota.
Gero albistia ondo bukatzen data. Ah, vale, vale. Laurat hartu dituzte, ta? Laurat hartu dituzte, eta hartu dituzte horako ba, laginak. Bai. Laulata desberdinena. Bata, ez tabe garbitxu. Bestia garbitxu dago horako jertze batekin. Holan, eskuakin. Edo jertziakin, holan. Bestia egin jaue horako saltzen dauen desinfektatzaileekin. Bai. Aba, xaboiakin edo. Eta bestia egin jaue alkolakin, desinfektatu. Eta orduan, horrek hartu daue ba, lagin bat lata bakoitzetik, bai. Ikertu indabe, eta ikusi daue bakarrik, azkenengo bixak dauzela euneko eun garbi. Hau da, zuk, nik ez dakite, oitzuri hau kozu nahi, latak eta garbitzeko, nik egisa esan, ez daukatela, horan igual, zuzenian edaten badot, ez dut eraten. Baina, freskagarrien latak egin. Freskagarrienak eta, eske bestiak, ez dozu egisa esan. Hombre, nik freskagarrienak bai hartu du, ze nik ikusi ditut batzuk horre, eta entzun ditut, eta holako bai. Ikerketan bat be bai hartu dut, eta freskagarrien latak gustatzen zait, eran behar dan tokitik aldala, bizar gutxien ez jertzia, ero... Bai. Kantzuntzi joan aldetik bai, gero, jertziak ikarbitu. Ikerketiak esaten dugu, jertziak ez dagoela asko balixo. Hor, desinfektatzaile bat edo alkohola edo zeo ze. Vale. Hauki duzu, hau da, kalimotxua itxen bozu. Bai. Bartu ba, baina hor arduan alkohola gero garbitu boluke, ez? Gero, kola freska garrian eratan alkohola, bueno. Ez da, arazo. Hori da. Holan eitzen da. Baina, bueno, prinsipioz gai hau oso oso erregulatuta dago eta fabriketatik eguneko egun garbi ataratzen die, baina gero daia dendan arabera. Ze, dendan almazenan arabera. Nun ba, biltzen dituzten, ez? Claro. Almazenan arabera, tabernan albazenak, batzuk. Ja. Animalitxua, karratoiak eta hori goten ditartian. Bakizu. Eizera. Laten kontua. Baina, tomatiakin ez dut uste zebe pasatzea. Aha. Bueno, salatau, pasatuko golan kamara azkarrean eta ointxe batoz. Ja, burrunda di. Vale, ba gure Arixa saltza. A ver. Vamos a probar zara. Ostras. Dari, dana jarri bitzazu. Ez, kuiara kata bat. Ah, esan bila, zoratuta zauzala. Ez, hemenko bat, bueno. Gatz pixka bota, ba, bueno, batre, ez da bain, bueno, bai, bado, bai, bai, badau, bai. Baina, bueno, jakin, hau, hemen erabili izan dugunean errezetetan, beti izan da hori koiarakada txiki bat, koiarakada handi bat, asko jota. Ba, honek zenbat irauten dago, oskaiuen saltuto lan tarrotxo baten? Honek, hileak. Bai. Hileak, hombre, opa, hilabeteak, hau, honi ze, zeinik erasutuko dio honi. Baina, oin, botako dugu, olio, txorrotada bat, lehen bota dugu birrintzeko pixkatu betu, eh? Baina, gainean botako dugu, nastuko dugu, gatz pixka botako dugu, oso dauta. Eta horrekin godio, gainean geruzatxo bat ikia, olio arena, eta horrek beti laguntzen du, ba, besten. Oso ondo. Taka, hartu, eta hor tomatea botako dut oin, pixkat erregoziko dugu, tomatea atal hori, kuminoa, honen koiarakada bat, eta txitsirio egosiak, egarri ditu dala hemen, bota eta listo, ez dauka beste inungo misterioi gure gaurko bigarren errezeta honek, eh? Zego xua. Ba, zeu zantzerako gertatzen da, lehen latekin komentau dut zutena, mugikorrekin. Queen Mary Unibertsitateak erresuma batuan egin jau baolako ikerketa bat, eta erresuma batuko 12 hiri desberdinetako 300 mugikor ikertu dituzte, eta orduan... Ostra, bakin unizuazen. Bai. Bai, bota esan. Ba, bueno, 6 mugikorretatik batek E. coli bakterioa dauka. Eta zein da E. coli bakterioa? Nuna aurkitzen da bakterio hori, Patri? Getxoko areetako ondartzan, batzutan. Bai, egitza da, batzutan ondartza da herriako hori lelena, eta batzutan ba, bakterio hori aurkitzen dabe, eta orduan ba, ezin gara ondartzara joan. Eta erreka segatik agertzen da hori? Kaka da bolako. Orduan, jendeak zeitzen dago. Osa, gizakiaren kaketan. Bai, orduan, jendeak zeitzen dago. Komunera joan, gero kakaein, eskuak ez ditu ondo garbitzen, segitxuan mugikorrera joeten da, mugikorra hartzen da, da hor usten ditu ba, bakteri horrek. Orduan, gaur egun, norbaitzen mugikorra, edo, bakoitzana, hartu baino lehen, da lata batetik eran baino lehen, ba, ziur, bi aldiz pentsatzen dozula. Bi aldiz, ero garbitu, oza, hartu, orta. Bai, ez. Bueno. Bueno, higiene kontuak. Bai, baina hori da, nik uste zentzudun gauzat, ez? Ba, komunera funda gero, ba, eskua garbitzea normalean, pixka gauzat zentzuduna izaten da, zentzuduna, bai, baina zentzua espaduka... Eta latena nik egia da, ba,
nik leheno olako beste ikerketaren batero irakurritan neukan, bai? Eta egia da, ba, ez, ikusten duzu jendea, batez ere, ba, batzutan, nola, inoiz, erosi izan ditu nik latak, freskagarrian egolan, eta ja, beraien artean, pixat itxaskor daude. Eta zatoz, honi bate hon bat lehertu da hemen, bai. Erori da, eta orduan, ez daude uneko egun santu, esatez du, bueno, orduan, hau, ba, ez para garbitu. No? Bueno, hemen, beste, martorriaren, beste herria hartuko dut, hau, txikituko dut, eta orain, hau, txikitu, eta izango da, ba, hor, txitsirioa bota, eskulka, koiadakada bat gure arisa saltza, kumino hautz pixka bat, eta listo, ba, salda iteko erabili ditun, txitsirioiek, ba, jateko beste, beste modu bat. Botakot. Nastu lehenengo pixkat, oran? Hau, nasi. Ai, txentxon, eh? Txentxon, lehenengo. Kuminoa. Hemen. Hola, xez? Bota. Ia, da, kada. Bat, ixau. Etx! Galde hon. Ideli. Uine, uine. Uine. Gero, gure, ze jango du, gure. Bakizu, Alberto, abesti bat, segora. Albertito Superbroncas, ba, las fiestas del COVID, no? Ai, hori, alesek esote, no? Ales dani, eta da, Albertito Superbroncas, ez da, bueno, Albertito. Alberto, ez que, Alberto, zan, mikeia holan, honek, kampaidu, braka, galtzak, oie... Txorineko zuzendaria. Hori zan, detalle bat, ez dut dena, zena, ja, bueno. Klasiko, bada, irura garrai, amarkarakoa, eta, gero, ez denan, ten mas cuidau. Hori jarri bardo, Davidek ez dauka abestio jartzenik. Jartzeko momentu batean. Bai, behitxu, baki ze platera eman bitzuten. Gatza, bai, baki zen, imaginatzen dut. Gure plater exotikoa. Nik Marrakexen erositakoa. Etxian sobran dauka. Ez an Albertito, ez an Robertito superbroncas. Robertito, bai, ez que Albertito oso ondo geratzen, da. Nik egia gustaten gata Alberto Saurus. Ja, hori da dinosa, Rexan familikoa, baina da horrek eskola txikia dezaten da, ez da txal horrek egite da, irutxe alzien, bueno, familio horiek, baina, ba, bueno. Kontua da, gure txitsirioak arixarekin egin da dudela. Hau txeko bargazkirako igual. Hori janingo du. Bai. Bai. Venga, vale. Venga, eta oliba olio txorrota da fintxo bat, hemen di, gordinek. Eta listo, momentu batean, ba hemen dauzkazue, gure txitsirioak arisa saltzarekin. Ahí va. A ver, txuin, jarri. Lengo, distantzira jarriko naiz, nahi du esan, nola zua. A ver, marrazki bizunen azerbe pikante jatzen dut denean, beti, eta aurrean erreiten da, aurrean da guena. Ez totzu inoiz esan, esageratu esala. Bai. Baina, tende izan kontua da, nahi teiten da. Ez da huerreten oso oso goxua dauz. Igual taper batera mate dondik, eh? Agora faltzeko. Julenek nintzen dut oso. Mm. Oso dos, oso goxua dos, benetan, eh? Animatu eta benda, ez daude pikante puntu bat daukate. Baina oso oso txiki xa. Ez da izan zematen, gehiago martorri xa, espeziak. Bai, astelena ondo hasi dugu eta astia holan jarraitzeko, bueno, esperantza daukagu. Beraz, jarraitzu gurekin. Biarrate. Yeah.